Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak urteko azken ur eta lur saio honetara gaurko lehenbiziko atalean, Almandozera joanen gara eta bertan Peio Sarrateak, badakizue Beitiko txabereak eramaten dituela, berarekin egonen gara eta berak kontatuko digu nola antolatzen den haziendarekin, ondotikan Almandoztik anizera salto egin eta anizen jauregia esnekietako Aitor Azkaraterekin solastuko gara eta bera ere Peio bezala Baztango Zaporeak elkartearen barruan daude eta bera kontatuko digu ere nola antolatzen diren esnekiak transformatzeko eta baita ere eguneroko esneko behiak zaintzeko. Aitorrekin egon ere bere arreba Maiderrekin egonen gara eta Maider bereziki solastuko zaigu nekazal turismo ere diversifikatzeko beste aukera izaten da eta Azkarate familia aspalditxotik ere horretan dabile eta berak kontatuko digu zer eragina izaten ari duen pandemia honek beraien nekazal turismoan eta baita ere nola antolatzen duten eguneroko lana. Saioaren hasieran esan bezala Almandozen gaude eta gurekin Peio Sarratea dugu, badakizue bera abeltzain gaztea dela eta alare urte kuadreia bat esperientzia badu sektorean, berak Beitikotx abereak saltzen ditu eta Peio badakigu aspalditxotik ere Baztango Zaporeak elkarten ere hor zaudela sarturik eta zure espezialitatea bati bat esaten dugu haragizko behien sektorea dela, ez? Hemen atzean ikusten dugu ere aretze kuadrilla bat eta pixko bat ez dakit, azken finean zer saltzen duzu eta nola antolatzen zara? Pues erran duzun bezala guk 40-50 behi inguru dugu haragizkoak eta horietako aratzen parte bat salmenta zuzenan bidez saltzen dugu eta modu hortan saltzen ez dugunek, gainerakoak zuzenean arategietara saltzen dugu. Ezagit gutxora bera ze tamaina izaten da pixka bat aretzia ze adina dulikan? Aratzia, normalian 10 meka hilabete inguru, 200 kilo aragi ematen dutenak, kanala hundisago, izeten alda 250-300 kilo tartean, baina aragie 200 kilo pasatxo. Urte osoan zehar, hainbeste buru izan da, pixka bat, enbarduzu reproduzioen ere antolatu, koinziditzeko behar bada, salmenta pikoiek direlikan, ez? Gutxo ere bera martxa hartua duzu? Bai, batez ere beresten dire bi temporada dela udaberrien, erdiek udaberrien iten dire kanpoko bazka aprobetxatzeko belarra unitz badelako, eta gero bertzia izeten da neguen horrek aukera ematen dakulekoz behi ernariek uden mendire bieltzeko. Ez dugu aratxekin mendire bieltzen, bazka ez delakoz belaietako bezain ona, eta orduen badire bi piko horiek, baina gero egia da salmenta zuzena urte guzien barna inale izeteko, azkenean urte guzien batugule erditziak. Hori da, zenbeste buru izan da gainaz, urte osoan zehar zerbitzua eman bartzaio bezeroari, eta zerbitzu hori emateko alde batetik Baztanen ezaguna zara, eta oso ezaguna ere Baztango Zaporeak elkartea, elkarte garrantzitsu bat, eta baloratu behar da bertan duguna, ez? Bai, Baztango Zaporeak izangotu ja bizpairu urte, ez dakit seguro zen bat, baina gero eta gehiago haitzen da, gero eta inder gehiago du, eta da modu bet jendeak usteko ze importantzia duen produkto lokala edo hurbilekoa dena konsumitzia. Zure kasuan Baztanen saltzeaz gain, asko saltzen duzu ere Nafarroan, ez? Iruña eta Iruñerri inguru horretan eta Nafarrotik kanpo ere dexente, ez? Bai, gehien bat errango natzun salmenten erdie Iruña edo inguruko herri handi horietan gelditzen dela, eta gero Nafarroa iparraldera, azkenean hemen erran duzun bezala gara zaunenak, eta kanpora ere, biheltzen dugu tarteka Tarragonan adibidez batugu bezero desente, jendia tortzen dela igual hemengo etxe ruraletarata eta bisita gidatu egiten dugunez,
pues jendia etortzen dena turismo bidez zauntzen daku, eta bai, nazio mailan ere bieltzen dugu kanpora bai. Baztango izatekin, azkenean, baztanek saltzen du, ez? Baztan hitzak izenak bera, eta gero, bueno, kalitatezko produktua ekoiztekin, salmenta errazten du pixka bat, ez? Bai, jendeak maten dio importantzi bet hemengo produktuei, baztan azkenean Nafarroko bailarik handiena da, eta, bueno, askidek ustia zein ingurumena den, eta jendeak hori baloratzen du haunitz. Ez dakit pixka bat bezeroak, bezero asko betikoak izaten dire, nola antolatzen da pixka bat, salmenta, salerosket hori, data finkatu, nola saltzen dituzu, loteak, nola izaten da? Pues aratxe batetik atratzen dire loteak, 10, 20 edo 5 kilokoak, eta normalian nigatena izapuntetuz, jendia gaten dan eri eskatuz, eta aratxe erdieia saldu edutelaik, guk batzen dugu ja data finko bat, noiz partitiko dugun aragioi, eta biheltzen dugu mensaje bat bezero guziei, bueno, eta gero sare sozialen bidez da aurkezten dugu ze data izango den, eta saiatzen gara abertze erdiere saltzen. Normalian saltzen dugu 3-4 astetaik behin animali bet, eta orai azkeneko ganden hastian ja imarri zen gintuen 2 animali, pues bueno, eguerrietan eta beti mugimendu gehiago izaten delakoz. Ez dakit gero, hiltegira bialtze hori, gero zatitu behar da, lotea prestatu behar da, hori nun egiten duzu eta nola antolatzen zarete? Pues guk Iruñen hiltzen dugu, bueno, Salinas de Pamplonan, hango mataderien, eta gero Sanguesako sala de despieze batean han prestatu, eta gero Nafarro mailan geron ekiten dugu repartua bera, banatzen dugu guk, kamara espezial bat badugu, eta gero bai Nafarrotik kanpora biheltzeko transporte bidez egiten dugu. Azkenean, bueno, ez da aski azin dongi zaintzea, baizik eta lan handia da horratzetik, ez? Gero, bueno, pixo bat zatiketa hori egiteko, banaketa hori egiteko, eta bezeroekin kontaktuan jarri, lan handia, ez? Bai, lana badu, ez da bakarrik erran duzun bezala, pues egunetako lana da, antolatu behar duzu dena ongi, jendiakin ere gelditu behar duzu ordu betzuten, azkenean jendia pues, lanian dago, bertze batzuk aurrek hasi martuzte, bihartuzte beren orduek, eta hori da igual zailena edo horrengatik basten dugu egun horietan tensio gehien. Azkenean goizetan zatitu behar dugu animalia, atxaldian banatu, ondoko egunean ere segitzen dugu banatzen. Dire nahiko egun gogorrak, baina bueno, momentu zongi daie eta bezeroak ere nahiko eskertzen dakute eta konten gaude bezeroen tratuekin ere. Zuentzat ere garrantzitsua da salmenta zuzen hori egitea, ez? Azkenean, bueno, bitartekaririk ez da, eta bueno, beti ere etekin gehiago atatzen zaio, ez? Bai, etekin gehiago atratzen da, eta bueno, aukera ematen datzu igual, pues hoi, hartzen datzuten bezala bezeroak hartzen datzu ona dagola, xamurre dagola, pues horrek animetzen datzu, ez dakit, bertze tratu diferentia da, animetzen datzu lanian segitzera, eta... Eta bezeroarentzat ere, bueno, zuzenean abeltzainari erostea haragia, beraientzat ere, bueno, beste tratua da eta hurbileko traturi, ez? Bai, ekoizleakin badu tratu zuzen bat, eta bueno, guk denei gonbidatzen diogu nahi badute uneta etorri, ikustera nola ekoizten dugun, eta bai, ezberdina da. Azkenian, ez dakit nolarrean, pues da persona batei gustatzen bazaio Elizondoko arropa denda txiki beteragatia edo Iruñeko korte inglesera. Ez du erran nahi bat bertzea baino hobia dela, baina bueno, azkenian para gustos los colores erten den bezala. Eta bueno, aragizko behiekin ezarete bakarriko horretan geratzen, eta bueno, badituzu azin da gehiago, zuek nahiko hasieratik beti diversifikatu izanen duzue, eta baita ere zerriak hazten dituzu, ez? Bai, nik hartu nuenean kuadra aitetamak aragiko behiak eta zerri xuriek zuzten, eta nik aldatu nuen euskal txerrietara, eta duela urte batzuk ere inginen Jaka Navarra errazako behor talde batekin, galtzeko arriskuen zagolakoz, eta bueno, iduritzen zitzaikun interesantia, pues, gure moduen laguntzia erraza horri berriz berreskuperatzen mantxo-mantxo. Euskal txerriaren kasuan, zer egiten duzu edo salmenta jazuek ez duzu egiten, ez? Ez, salmenta dena maskaradara gaten da, hola dugu inetratu ez, zerriek maskaradak dire, eta guk iten dugune da 40 egunek arte zerrikumiak hasi, eta geroia pues, gaten dira era eta arruizera, eta librean zebatzen duzte, eta urte batekin, 13-14 hilabetekin ja hiltzen duzte. Eta Jaka Navarra behorrekin da, ze irtenbide ematen dizu? Irtenbidea, pues da pixket diferentia aratzien kasuan, guk aratziak urtean zehar hilabetero hiltzen dugu, Jaka Navarrana aldiz, baduzu bi aukera, edo letxalak entzentuzu denak batean, pues urte bukaeran, orai adibidez, tenore unten,
edo bertza aukera duzuia hurrengo urterako kinzenoak deitzen den potro klase horietia. 15-16 hilabetekin, uda bukaeran edo urri hasieran ja kendu zebaderotara. Azkenean, Peio, orduan diversifikatzea ez da gaizki, ez? Azkenean batzutan, sektore bat edo hobekixo dago, beste okerrago, eta bata bestekin konpensatzen direz. Bai, oide baduen bentaja, bai, adibidez orai koronavirusen kontunekin eta aratxea eta behiak eta nabaritu depresioa jautsi dela, baina potroan adibidez ez da aldaketa hondik sumetu. Eta zebaderoak badu tirada ere, ez? Bai, momentuen emanten duzte eta nahiko konten gaude, bai. Hemen gure eskualde honetan, edo ezakit, zer esan, Nafarro mailan ez dago ikura hondirik, ez, potro edo behorki arai hori jateko, ez? Ezakit, beste alderdi batzuetan berriz bai, ez? Pues gehien bat, ez dakit nik zehazki niriak norat gaten diren, baina bakit orokorrean gaten direla Valentziara, Valentzian bada ohitura gehiago jateko, eta haunitz gaten da Italiara. Baina, nik uste hemen mantxo-mantxoa Nafarroa mailan ere aiden nik benpin jendia jaitzen diot gero eta gehiago potro eskatzen. Eta arategietan ere ikusten da gero eta oferta gehiago dagoela. Ongi, Peio, ikusten dugu, ongi moldatzen zarela, gustora zaudela, lana bazter guztietan imar da, baina, zu zure lan antolatzea eta kalitatezko produktua ekoiztea baztanen, azkenean, ohore bada eta konsumitzaileak ere eskertzen du, eta espero duguna da, horrela jarraitzea, eskerrik asko eta ongi bukatu urtia eta hobeki hasi. Mila esker. Bale, esker mila zuen eta egu berrian. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Hementxe gaude, Anizen gaude, Jauregia esnekin inguruan solastuko gara eta Aitor azkarate dugu gurekin. Aitor, esan bezala ez, herri txiki batean, herri polit batean, esneko behiak gibelkaldean. Eta, Jauregia esnekiak ere, zuek baztango zaporeak elkarteren barruan zaudete hasieratik. Eta, garrantzitsua ez, azkenean baztango zaporeak elkartean, produktu desberdinak ekoizten dituzuen nekazari eta abeltzainak zaudete, eta garrantzitsua da baztanen auker hori izatea, ez? Bai, hori da, eta gero nolabaiter ere elkartzea, ez? Gauzek elkarrekin egiteko, nik uste dut indar gehiago egin daitekeela, eta horren adibide, eguarriteko, gandurtean bai irintzen zaretuak, ez? Eta aurten ere, berriz ere jarraitzen dugu ekintza berdinekin bai. Zuek azkenean urte arraro honetan ere, urteroko moduan zuek egunero zuen lanari ekiten diozue, eta urten desberdin izan du da, ez? Azkenean pandemiak guztioi eragin digu, eta zuei ere modu batera edo bestera ere, ez? Bai, azken finean, gehoinek, ekoizten dugun esnea, gero, ez, transformatzen dugu eta saldu, eta azken finean, eragine izen du, zeren, salmentai dago kionez, azkenean gutiago saltzen zen, batipat, ostatut jatetxe eta eskolak eta etxe baitzituzten hasierako hortan, ez, martxo inguru hortan, eta, berrikusi arginun dena, eta zenbait, hartu gintun zenbait erabaki, ez. Azkenean gaine udaberrien behia kanpora hasi ginatratzen, esnea ere edo ekoizpena handitzen hasi zen, eta aldiz salmenta txipitzen orden. Zenbait behia antzutu barri zen gintun, beste zenbait saldu, eta hola nolapait ere egokitu ginen egoerara bai. Zuen produktuak beti ere ekologikoan ekoiztuak dire eta esnekiak dire. Batipat jenderi gogoratuko digu, Jauregia esnekietan ze produktu da ekoizten dituzuenak. Bai, alde batetik esnea, esne pasteurizatue, bertatetik jogurre eta irabiatua, edo jogur nasie, eta basna, bai. Eta, beti ere baztango jendeak edo eskualdekoak eta Nafarrokoak gara, aukera dunak zuen produktuak erosteko, baina, beti ere turistak, ez? Hor badire turista asko baztanera etortzen direnak, edo, pandemia iritsi horretik kanpoko jende asko etortzen zen, eta bereintzat gauza
berexia da, ez etortzean izera ikustea hemen esneko behiak, ikustea hemen gasnategia, ikustea pixka bat zuen bizimodua nola den, eta bueno, horretarako ere bisita gidatua baliatzen dituzu, ez? Bai, hori da, pandemia hasi zenean martxoan, bueno, afera dena gelditu zen, eta gero, udaldera edo hasi zen berriz ere, ez? Edo, bueno, martxa benpin izan zen, orduen, egierran aprotxatu ginen bisitak egiteko, eta jende de xente ibili de uda partian, eta hori da, bisitetan, pues, bueno, benpin erakusten diogu, kanpotik heldu den horrei, bueno, alde batetik zer den nekazaritze, baina baitere lotzen dugu pues, herrien bizitziakin, hemengo ohiturekin, eta bueno, jendeai bai erakartzen dira, azken finean, pues, betite lotura gutxiago da bai lehenbizko sektoriakin eta bai landa eremuekin, eta bueno, horrematek guri aukera, edo berai gehien bat aukera, pues, bueno, ikusteko nola bizi garen, abeltzaintzatik asunte nola bizi daiteken, eta pues, bueno, gure aldetik ere, pues, bisitetan produktuak saltzeko. Beti ere, bueno, baita ere esneko behiak zaindu behar dire, bazkatu behar dire, eta jaitzi behar dire, ez? Ezagite nola antolatzen zaite pixu bat, behia jaitzitzea, gasnategiko edo produktuak elaboratzea, hori antolaketa hori dana. Bai, hori da igual, bueno, zailena ez, badira inbeste gauzi marrekoak ez, baina antolatzeko ongi, pues, honizetan ez da errex, eta, bueno, honizetan zu baduzu buruten gauzut, eta gero, pues, bueno, akizue, bueno, alde guztietan ez, baina nekazaritzen batrez ere, pues, egune aldre besatratzen da nola nahi ere, ez, orduan, pues, bueno, bai egie da, saiatzen gara lekita hauekien iten, eta, bueno, ja badugu ere bai urtatzutako esperientzia, eta, bueno, saiatzen gara aliketa hobekien iten, baina horrek ez duera nahi, gu nahi dugun bezala tratzen denik, ez? Eta, bueno, jendiare bagara, momentu enten 6 lagun nahi gara lanean, beraz, pues, bueno, denen artean atratzen dugu, ez, lan antzinerat. Lehen sektore honek beti ere lotura bat badula badakigu, baina zuek, bueno, gehiago izatekin, beti ere aukera ematen du, ez, libratzeko, berdelikan, asteguru egun librea edo por batzuk hartzeko antolatzen zarete. Bai, hori da igual, nekazaritzen abeltzaintzan, horitzen izaten den arazoa, ez? Bakarri bali matzaude, zure kontu dire lan guziek, eta bakizu, batez animalekin lan iten duen egiteko, egunero badago zerrin, ez? Orduen, zaila da libratzea, eta batez ere gaur egungo gizartean, pues, bueno, jendiak igual eskatzen du, edo nahi du, bertze bizimodu ez? Lehen, pues, ikusten ginen nola lan iten zuten, nolakoa zen bizimodu, eta gaur egun, pues, erabat aldatu, ez? Orduan, baloratzen da, pues, ordu gehiago librizetia, o familiekin, o lagunekin, edo nahi den bezala egoteko, eta guri aukero ematen dako jendia izakite, pues, antolatzeko, ez? Egia da, egunero torri bar duzule, baina ez dugule denek torri bar, orduan, pues, ematen diko aukero bai. Zuek entzat garrantzitsuena azkenean zuen produktuak saltzea da, hori da zuen diru sarrera, eta ezakite pixka bat salmenta, nola antolatzen duzu salmenta? Bai, bueno, hori da, egunero, bueno, normalian gasnateiko lanak eta banaketa gaztenetik ostilera egiten dugu, eta egun horietan saiatzen gara banaketa guztiek egitean, ez? Guk hemen eskualdean saltzen dugu eta baitere Iruñera jatzen gara. Orduen, pues, bueno, adibidez esne makinare esne ematen dugu astelena zizkina eta ostilieretan. Eta gero banaketak, pues, bueno, astelenean bai Iruñera eta bai beraldera aten gara, aziezketan ere bai, eta gero hortzegunean edo aziezkean baztan inguru egiten du, eta malderreka ere igual bortzirekin baterat. Eta hoi da, oiti, hola, gero hoi erran bezala beti badire, pues, bueno, antolatkuntzatik kanpo heldu diren gauzek, eta hoi edo arazoak, eta horiek nolapait ere, bueno, soluzionatu behar dire, bai. Ezakite beti ere, bueno, ekologikoan aritzekin, ja, bueno, lan egiteko ikuspegia aldatzen da, bai, buru kopurua, hektaria kopurua edo antolaketa lan egitekan. Eta ezakite Europatikan da ekologikoan aritzekin diru laguntzak sumatzen dire, pakeko diru laguntzak, edo ezakit nola aldatu den, edo zein egoeteratan zaudeten momentuan, zu bezalako ekologikoan aritzen den labeltzain txikiak, Europari begira. Ongi zaudete edo nola ikusten duzue? Bueno, ongi egie da, orai aldaketa heldu dela berriz ere, hau da, orain arte ginen 2014 eta 2020 bitarteko paka, eta orai, bueno, oraindik ez da jarriko martxan, zeren beti ere giberatzen da, normalian izango zen 28etik 27ekoa, baina erran bezala giberatiko da. Eta bai ikusten denez, ez, bueno, ez ekologikoa hitze, baina baizik eta
berdiago den zerbaitetara edo, eta baitere, kontuten hartiko dutela nola baitere ingurukoa edo salmenta zuzena, baina ingurukoa ekoizpen txikiak eta auture, maten du kontuten hartiko dutela, baina honizetan izaten da gauz beda, gure nahia, eta gero ondarrian sinatzen dutena zen hor, interes handiz badaude, bai estatuen artean, bai komunitateen artean, eta honizetan zaila izaten da. Eta ekologikoi dagokionez, egie da gehiago dela, baina, justo banderunia nintzen lehitzen hola indako, estudion bat edo, ez? Eta momentuen, karo, badago diru laguntze kopuru ere bai, kantitatea lotu edagona. Orduen ikusten denez, oino ere ekologikoan baino gehiago kobratzen dute bertzek. Oraindik ere, adibidez, animaleko kopuren arabera ere baduzuleko ez laguntza. Horrekin lortzen duzu diru laguntza kopuru gehiago. Bai. Momentuan ere zoritxarrez, beharrezkoa dire diru laguntza horiek, ez? Ezinbesteko dire, zuen ustiategia edo zuen enpresa aurrera ateratzeko, ez? Bai, eta, nik uste dut deneko hemen untik bizi garenak ginaz ados egongoaren nahiagoko ginoke diru laguntzari gabe bizi, ez? Azkenean hori da horren menpe bizitzea nahiko kezkagarria da, ez? Eta, bai, gure aldetik guk apostu egin dugu transformazioa bidea hartzea, eta, kasunten zure eskuago egon daiteke. Zen ez duzu enpresa hundi be, zure giletik eta prezioak jartzen dizkizun, ez? Orduan, gu igual, aliostatik hobekixago egon gaitezke. Baina horrek ez duera nahi, diru laguntzak ez direla garrantzitsuak. Oso Aitor, badakigu, azkarate familia, esneko behiak izateaz gain, jauregia esnekiak izateaz gain, baita ere aspaldi diversifikatu zenutela nekazal turismora, eta orain jarraituko dugu segidan solasean Maiderekin, eta bitartean, zuek ere ongi bukatu urtea, eta hobekixo hasi, eta urte berri hon, ongi segi Aitor. Bale, esker mila, eta berrelden urtean hobea den. Esan bezala, Maider azkareterekin jarraitzen dugu, eta Maider, Aitorrekin ondu gara, bera kontatu digu pixka bat esneko behiak, esnekiak, transformazioa hori dena, eta aipatzen genuen, zuek familian, azkarate familian, espalditxotik hartu zenuten diversifikatzeko auker hori, eta diversifikatzeko modu bat da ere, nekazal turismoa edo landaetxea, baina beti ere zuen familia esneko behiari eta transformazioari lotua dago. Maider, zure kasuan, gaznatik ere laguntzen ditzen zara, eta baita ere zuzu ardura pixko bat landaetxea ere, ez? Bai, egia da aita eta amak ereki zuten, 93. urtean landetxea, eta, gero ja gaznategia hasi zelaik, ni gaznategian hasi nintzen, eta ama eta ere poliki uzten hasi ziren, eta orain nik hartu dut landetxe ere bai. Bai. Azkenean, baztanek ere turismo erakartzen du, turismo asko ditzen da baztanen, aniz, eski polita da, herri txikia, eta alde horretik beti izan dut, ez, bezero, ez, ongi funtzionatzen duen, aukera bat da, ez? Bai, egierra, hasieran apostu beti zen, baina, poliki gantzen, jendea tortzen hasi zen, eta egierran gu konten, kasi 27 urte landetxeakin gaudela, izen bide urteako bekixagokoa, bertze igual makutxagokoa, baina egierran konten, ondi lan iten dugu bai. Jendea harritua geratuko da ere ez, nola zuen familian, esneko behiak ikulioa bertan urbilen duzuen, zuen gaznategia duzuen, eta dana oso bertari ikusteko modua, eta bat hirietan bizi denarentzat oso erakargarria. Bai, egierran guk kanpoko jendeakin lan egiten dugu, gehienak estatukoak dire, eta ikusten da urteak pastuz bezala gero eta gehiago eskertzen dutela alako herri jaietan, eta gero honditzegi harritzen da bez, nola gelditu garen hemen hiru anaiak, beriunte nola izan garen lanian, eta egia da gero bisitak ere eskaintzen da begu, landetxera etortzen direnei, eta eskertzen dute, eta honditzek ere hori bilatzen dute. Pixket zerbait ere diferentia, hiritik arras diferentia den zerbait ere. Bai, zuen kasuan jauregia bat eta jauregia bi landetxe dituzue, eta zegi landetxeak ondi xamarrak, ez?
Bai, 8 eta 6 dugu. Bai. Orduan, bueno, haunitzetan bereixe alokatzen dugu, eta bertzetan ere, bi etxeak batean, talde oso baten dako, hola ere nahiko alokatzen da. Bai. Eta ez dakite azkenean pandemioarekin, konfinamentua zela eta gaurko egoera ere momentuko egoera, ez da erretza zuentzat ere, eta bertara etorren ez duten entzat, oztopo handi bat, ez? Bai, egeran aurten urte nahiko aldrebesa edo txarra, edo ez dakit nola erran, hasiera batean, martxoan etxitakuten, Nafarroako gobernutik, turismotik errantzakuten, etxi behar ginule, maiatzaldera erikitzeko aukera izen ginen, eta guazi ginen lanean ekainan. Egerran, uden jende haunitz ibili den honen, uden lan egiten da, baina aurten ja ekainetik hasi uztailaren nahiko bete zen, abuztu ere bai, eta iraila erdialderaino. Gero hasi ziren asteburuek eta ongi heldu ziren, ze jendea deitzen ari zen, baina horra hasi ziren erten geha taldea hondik ezin zirela elkartu, eta guk etxea hondik dugunez, ja urri erdialdetik, ja ez dugu inorri zen, abenduko zubien 4 laguneko famili betorri zen, baina ja ez dugu inorri. Bai, eta berez, bai da hauetarako, urte zarrari begira, laguna begira, bai bazen jendea, ez? Bai, guk azkeneko urteei behire pixket, aurten arrasongi ginen eta nahikoa bete zen, egerran guerri gutxi bete gintule, jendea gaina desiuten zagon, erran behar dut ere, Madrid, Barcelona, estatuko jendea zen, ez zen eskualerriko jendea, bezero batzu bai, ja 4 urte estortzen direnak, eta horiek pena handi hartu dute, azkean ezin izan diretorri, baina gainerakoak estatukoak ziren, eta pixket iritik eskapo, eta orai, ondarrian azken momentuko afera, dena bertan bera gelditu de, eta orai dena utxi dago. Hori da, ez zuentzat kaltez, eta azkenean hortzaz ere bizizarete, asnaturia eta esnekoia ez aparte, baina bera entzat ere, azkenean behin bizi gara eta buruak eta gorputzak eskatzen du horrelako isialdiak egitea, eta golpea izaten da ere turistaren zate. Bai, nik uste du dene behar dugule, pixket lanetik atra eta bertze gauz diferente batzukin, eta horeita gehiago. Azkenean, orai bai biharra dela pixket atratzea, eta jendeak ere biletzen dugu pixket mendialdera, ez? Jendea honitz ez den leku oketara tortzea, eta zentzuten zepena, torri nahi ginen, eta gaina bihar ginen orduan, egi erran denek erran dutela, untekoan ez gara tortzen al, baina bai altxatiko dugu heldu urteko. Eta Gabonak urtezarra torlako datak egiten dira, zure izapena bezero, familia ekartzeko, lagunak ere, urtezarra egira, guazen egun kuadria bat ekartzen gara, eta lesoitasun batean mendinguruan diskutatu, aurtengoan horrela da, eta ez dugu helduen urte hoia gainean dugun hau, nola jaten, ez egitxartuak zeragin edo izanen duten, baina udaberri begira beste guztiztion dio ikusten dira. Bai, nik uste dut, eguerriko lapaztu barri zintugu, eta igual asmentako hilabeteokek ere, erdipurdi, baina nik benpin pentsatzen dut hilabetea ganez bezala, intzine ganez bezala, hasiko garela, eta nik uste dut bihar dugu, dene bihar dugu, azkenean hau dena ere kate bada, lana dene bihar dugu, eta honez ez badire etortze, bosten bailekuten ere igual ez da gaztu egiten, edo guk hemen sortzen aldugun, ez? Orduen denen dako ongi heldu de, eta espero dezagun, kontugulikia intzinen gatea bihar duguleko. Horrela izan da dira maidear, zikere ongi bukatu urtea eta guztia azten duen danak, eta aurrera, eta animorekin eta lanean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.